igual urbildu zaitezte pixkat gutxi tartean eserleku bat, baina igual urbildu egingo dugu hemen ze ez dira asko izango, bazen gerturatzea ikusteko hori, eta egiteko ere gerturazu batetik, bale?
Bueno, hasi aurretik, bi puntualizazio txiki. Gutxi batzuk gara, dena motu berrean, hemen gertu batzu lase, ekin godu, espazio txiki batean, separa, denduz, kontuta izan, streaming bidez, ari garela, streaming bitartez, YouTube jartzeko, kusializatuko, bai? Hitz egiteko, musu paramango ulertzeko ere, hango mikrofonotik kenduko dugu hitz egiteko todo ulertzeko, bai? Besterik, edo... Hasi horretik, orkezpen txiki batzu, segurazki ezagutuko dituzue, baina Garazi Lopez da Errenteria musikal eskolako presidentea, baina da koordinatzaile pedagogikoa, Begoña Lasarte izan da hemengo oinarri oso potente askotan, aurten latu egiten gure azkenean gurekin, eta beste batean bezala, eskertu barriat ere, lan guztia hemen aurkeztu dugun guzti hau, oinarri zerotik abiatzen historia bat, baizik eta beste batzuk dago lan asko dela, bale? Eta, zukuntza, zuzenaria, bale? Pues, zuzenean, grazi. Arratxaldean eta noiz, etortzeagatik, nik oso lagu kokatuko dizuero bat, zer da herri eskola edo nola bait izenez, errenteria izenetik, herri eskolarako salto hori datorren eta zergatik. Gero segurazki zuetak nahi interesatuko zaizue hori guztian datorren ikusaria, zer nolako eskaintza eta egongo da, hori eratuko dugu, baina uste merezen duela laburraken hori egiteak. Eta igual idea nagusiena da, adieraztea guretzat kolektiboki beti oso estrategikoa izan dela bai kultura oroar, eta baita irakaskuntza, eta zentzu horretan errenteria musikar nahi bilakatu zerbait zabalagoa eta multidisciplinarra izan proiektu batean. Horrela, abiatu genuen bide kolmekoa izan dena, neraban genuen gure jomuga herri eskola bat zela, jomuga hori lortzeko hainbat hausna eta aldaketa egin genituen eta azken lehitzaldi honetan urte hauetan abiatu genuen lehenentzat garriago izan daiken aldaketa horiek. Eta horre lehenengo aldaketa nagusia izan zen antzerkia herri eskolaren edo musikalen baitan eskaintzen hasi ginela. Ondoren etorri da nolabait salto handia izan da 21-22 kursoa eta hor eman genuen nolabait lehenengo jauzia oso handia, lehenengo aldiz herri arte eskola hitz egiten genuen eta nolabait mezu bezala adierazi nahi genuen errenteriak herri bezala baduela arteen irakaskuntzan zer esana eta eskola honetan eta gure errenteriako egun guzian, daukagun elkartegintza eta sorkuntza espazio guzien bitartez, genuela herri arte eskola zabal bat eraikitzeko aukera. Eta hori lehenengo aldiz, 21-22 kursoan egin dugu, gero esplikatuko dute zeintzuk izan ziren nobedade nagusiak, baina nik uste dut importanteena dela, behintzat niretzat politikoki adieraztea hori. Arten irakaskuntza ezinbestekoa dela pertsonentzat, guk egiten sinisten dugula hezkuntza publiko batetan herri arte eskola honen bitartez egiten gure herritar eta ume guztien gana iritsiko dana, guztien gana, eta irisgarri izango dana ekonomikoki, sozialki eta baita ere gure iruditegiaren baitan gure herriko ume guzientzako eta noski heldu guzientzako, eta egiten arteak zabalak eta anitzak direla eta horregatik musika eta dantzatik paleta zabaldu egin behartzala. Eta zabaltze horretan, zegoela segurazki infinitua dan bide bat, disiplina eta espezialidade desberdinak eskaintzeko. Eta hori izan da egiten hasi geran azken urteetan, 21-22 kursoan islada garbia izan duena, eta hor sakontzen segi nahi dugu datorren kursoari begira. Así que hori da pixka bat kokapena eta nik nahi nuen behintzat zuei adierazten. Bale, eta
Urren urtera begira jarri aurretik, nahi gero sikera laburki baldin bada ere, Karazik izan duen bezala, herri arte eskolaren gauzatze hori ikasturte honetan ematen hasi gara, eta egia esan ikasturte honetan izan dugun aldaketarik edo eragin handien izan duen gauza gure bitxitua izan da, dakizuen bezala, COVID izan dugu, pasaden urtean, ikasturte honetan, oso komplikatu izan da horren kudeaketa, sartu eta ateratze prozesuak erabat aldatu ditugu, marrak direla, zuen ordutegiak, irakasleak gora eta bera joan beharra, positiboak, bai irakaslenak, ordezkapenak ere arazoak izan ditugu, eta ez duke nahi, diapositiba txikia utzi zuei eskerrak eman gabe. Benetan kristok pazientzia izan duzue guraso bezala, gora bera guzti kudeatzea. Batzuk gertuagotik pairatu dituzue, batzuk igual ez ezue hainbeste igual tokatu, baina egunerokotasunean gogorra izan da ikastetxe guztietan bezala, egoera kudeatzea. Eta horretatik, zuei, hezkuntzako gure eskolako eragile bezala, eskarrak ematea. Eta pixka bat ere, ikasturte honi begira jarrita, labur-labur jakin ezazuen herri arte eskola egitasmo martxan jartzea eta Karazik dio bezala paleta handitze honekin batera, lehenengo erronka genukan zen espazio bere egokitzea. Espazio bere garaian diseinatu zen musika eskaintzeko, musika gelak horretarako bideratu daude, dantza gelak ditugu, dantza egiteko, baina beste paleta hori edo emateko ez zegoen prestatuta. Horrekin batera ere kultura dakizuen bezala, lekuona dakagu, beste espazio oso interesgarria eta lekuonako kulturako zerbitzuak area joan dira, eta herri arte eskolak hartu du erekin guztionen kudeaketa, espazio bezik. Eta horrekin batera hemen egokitzapen batzuk egin ditugu. Sikiera labur-labur zuek jakiteko beko espazioa, orain arte kulturako erlazioak sarraerak eta kudeatzen zen espazio hortatik, gure arreta bulegoa edo gure arreta zerbitzua irudikatzen hasi gara. Lehenengo urratsa eman dugu ikasturte honetan, hurrengo urtean garatuko dugu gehiago, baina edozein galdera baldin badaka, bertan izango ditugu lankideak laguntzeko, gero matrikulazioetaz egingo dugu, edozein galdera erantzuteko eta edozein zalantza argitzeko, bale? Horrekin batera ere, hemen bere garaian irrati espazio batzuk zeuden, irrati garaiko analogikoak, eta berreskuratu ditugu eta gure audio ekoizpenak eta egiteko, ordenadorekin, audio soinu txartelekin eta grabazioak egiteko, podcast bat martxan jarri dugu ere, hainbat kontu teknologi berriekin ere implementatzeko espazio batzu ditugu eta pixkanaka egokitzen hasi gara. Gero ere, paleta irikitze horretan, aurten hasi gara hitza esparruarekin, hitza disiplina artistiko bezala ere iriki dugu, eta espazio badako baita ere nintzen barruan, pixkat hitzan esparrua ere garatzeko. Horrekin batera ere, aurten ere dantzan, dakizun ez dela euskal dantza, klake eta baleta izan ditugu orain arte, bi espezialitate berri hasi dira aurten, garaikidea, dantza garaikidea eta urbanoa, eta horretarako beste gela bat behar genuen, eta bat egokitu dugu, beste gela bat egokitu dugu, dantza espezialitate berri horiek emateko. Eta gero guretzatakia buroste handiena suposatu duna espazio aldetik. Txikiekin, 4-7, eta gero sakonduko dugu, 4-7 urteetako eskaintza artistiko multidisziplinar horren inguruan, baina arte plastikoak eta ikusizkoak martxa jartzerakoan hemen egokitu behar dituen espazio batzuk. Eta erraixa baditu dire, hormak botatzen egon gera, odiak ere botatzen egon gera, zerraska bat jarri bartzan, puntuak hartu bartziren, eta espazio hauek lehen urtean ziren kulturako bulegoak. Urrun ezakate jatzik, eta beste zerbaitean bihurtu dira, eta hortan ari dira gure haurtxoak, gure gaztetxoak, arte plastikotan eta ikusizkotan lanean. Eta espezialitate berriek jaipatu dudanez, daude batzuk, labur sikiera, jakingo duzue, dantza urbanorekin hasi gara, dantza garaikidea ere abian da, euskal instrumentuekin ere apostu potente bat egin dugu, gure ustez, gure nortasuna eta gure referentzialtasun hori errenteriek ere badu, aukera hori,
eta aukera hori nolabait ere lagundu behar dugu gauzatuz, hainbat egitasmo, eta hemen apustu ezberdinak egin dira. Sikiera orain, espezialitateen inguruan, dultzaina jarri dugu martxan, alboka, baina honekin batera ere, indartu egin dugu trikitixa, kalean ere, ikusiko zenuten ere, astebukaretan ere, nolabait dinamika ere handitu dela, Euskal Instrumentona, badago puntu potente bat, beste baten igual lasaiago azalduko genizekena, baina. Arte plastikoena, lehen erakutsi zuen espazioa. Bai, arte plastiko eta ikusizkoa, hemen lanean edo ikaslekin, eta gero baita ere, beinatek goratzen den bezala, eta ez dakagu argazkirik, ez dugu argazkia lortu, ahotsaren espazioa ere atera dugu. Berrikuntzetan, horrengo ikasuterako berrikuntzetan, ikusiko zu baita ere, aurten hasi den ahotsa ikasgai bezala ematen, urrengo urtera begira ere hori indartzekotan gabiltza. Gero azalduko duzugu, bale? Herri arte eskola, ez dakit horrelako referentzirik duzuen hemen Euskal Herrian, Sikiera erkidegoan, ez dago horrelako eredurik. Orduan, guk ere guzti honi buelta ematen hasi ginean hausnarketa egiteko momentu horretan, COVID egoera horretan ere, lehenagotik hasi ginen historiarekin, hasi ginen erreferentziak edo referentea bilatu nahian. Prozesu horretan, hasi ginen, beste eredu batzuk bilatu, eta jo ginen Baionako konservatorioa, zean justo musika, dantza eta antzerki ematen dute, oso interesgarria iruditzen egun Azpeitien dagoen Dinamo egitasmoa, eta gero, dela aste pare bat, Katalunian egon gera, ze Katalunian bai badaude herri arte eskolak badaude, herri bezala, baina arte eskola ereduak han, dela urte bordo bat garatuta dituzte, eta hemen implementatzen ari garen zeme gauza han ja implementatu eta ja eskarmentu bat badakate. Orduan, feedback hori, orain dela aste pare bat egon ginen hortan, ikusi dugu nola eskoletan aritzen dira, nola egiten diren klaseak, baina batez ere genuen bertan antolaketa ikuspegi horretan dauderen jendearekin hitz egin. Ezagutu aber nola antolatzen diren, ze arazo, ze erronkak izan dituzten, nola bideratu dituzten gauzak, eta egia da, oso pozik etorri gara, zer nolabait hemen martxan jarri dugun proiektua nolabait bermatzen du, ez? Ez da zerotik azten den historia bait, bezik eta beste herrialde batzuetan, ja dagoeneko martxan dagoen proiektu antzeko bat ere bada. Eta bukatzeko ikasturte honen begirada azkar hori, prestatugu bideotxo txiki bat ikusteko, herri arte eskola hitzaren atzean, zeronako aldaketak egiten ari gara. Batzuk dira urtero egiten diren zenbait gauza, baina tartean, baude gauza berri eta oso politak, eta egin dugu bideo txiki bat, pixka bat horrela, zertzela da moduan ikusteko. 4 minutu dira.
Bale, urrek urtera begira hasi aurretik, eta zuzeleno komentatzea barkatu, norbaitek edo bukaeran zalantzaren bat edo zerbait galdetzeko aukera emango dugu gorde galderak eta gero bota lasai, bale? Urrengo ikasturtearekin hasi aurretik, nahi pixka bat ere zuek ulertzea zertan datzan aldaketa guzti hau. Pixka bat esategu, bai, paleta hori zabalduko dugula, arte disiplinak gehiago sartzea, espezialitate gehiago sartzearen kontua, baina zertan datza guzti hau. Hortarako, nik uste pasaden urtean desientea tan azaldu dugun, zertzelala batzuekin, nahi dizu labur azaldu, zergatik aldaketa guzti hau, bale? Baina laguneko dipiskatori azaltzen? Bale. Bai, nik uste diapositiba hau garrantzitsua iruditzen zait, honik balio handia ematen diot, datozen ikasturtetan, azkenan hezkuntza prozesuak eraldatzea eta gaurkotzea prozesu motelak dira, eta nik uste garrantzitsua dela pixkat ikustea ze oinarri edo ze ikuspegiren baitan jokatu nahi dan, edo nahi dan herri arte eskolaren identitate pedagogikoa edo mamintzen joatea, ez? Eta orduan hemen niretzako garrantzitsua da herri arte eskola baten kako txartan justifikazioa ere izan daiteke, tamalez gaurkoz oraindik hezkuntza arautuan, alegia HH, LH, DBH eta bar, hezkuntza artistikoaren presentzia kurrikular edo programatiko nahiko murritza, esan nahi dut ikasgai kopuru edo batez ere ordu kopuru batetik ez, azkenean nahiko ikasgai bigarren mailako deitu edo, baina beste ikasgai batzuen aldean askotan nahiko anekdotikoak geratzen direlako, eta gero baita ere, izan daiteke momentu batzutan ere ikuspegiaren murritza, ez? Denborarekin batera, egoten da agian ikuspegi murritza, irakaslegoak ere daukan begira da, izan daiteke daukan. Orduan, uste dugu herri arte eskolatik orekatu dezakegula edo indartu dezakegula, bakarra ziren aipatzen zuen herritarren arterako sarbide hori eta formazio eta begirada eta sentipen guzti horiek. Bestalde batetik egia da, konturatu behar dugula, badagoela tradizio bat, nahiko kostatagarria, zeinetan musika agian izan den historikoki arte adierazpide instituzionalizatuena, erakundetuena, esan dezagun beti, hanik existitu dira konservatorioak, gero musika eskolak ere bai, eta dantzarenak etorri dira askoz ere beranduago, eta azkeneko hamarkadan, 10-15 urte hauetan egia da, musika eskolei gehitu zaiela dantzaren adarra, baina ez dago erabate datua udal guztietan musika eta dantza eskola publikoak egotea, errenterian badira zorionez urte batzuk, baina egia da, gainerako arte adierazpideak oraindik eta jerarkikoki esango dugu, kostatagarria da, oraindik eta bigarren edo hirugarren mailago batean geratzen direla, eta normalean ja ekimen pribatuetan edo garatzen direla akademia modutan edo elkarteren baitean, ez? Orduan, herri arte eskola batek ere egin dezakena da, disiplina ezberdinen demokratizazio edo pixkat ekiparatze bat, edo denei ematea dimensio berbera edo sarbide gaitasun eta zehatzeko, formatzeko berbera, ez? Bestetik, egia da, errenterira etorrita, errenterian bertan, eskualdean, Gipuzkoan eta Euskal Herri mailan badaukagula ekosistema kultural oso aberats bat, erakundetu dagoen daitekena edo baita ere konpainiak, egon daitezke azpiegitura museistikoak, egon daitezke beste ikastetxe batzuk, izan daitezke musikene, tantzerti, Iruñan ere badago Goi Maia, Baionan ere bai, baditugu orkestak, baditugu antzerki konpainia profesional edo amateurrak, eta bar, orduan herrian bertan daude, errenteria egia da oso herri esan ezagun potentea da edo indartsua da zentzu horretan, eragile kultural eta artistiko asko daudelako ere, beraien baitan eratuak, eta nik uste herri arte eskola batek ere saiatu behar duela hoiekin guztiekin harremantzen eta elkarrekin saretzen, proiektuak gauzatzen, zorrela nik uste elkarren ere konsistentzia daukagula eta asko daukagula elkarri aportatzeko, bai? Orduan hori nahi dugu, bentan, ipar horraz bezala eduki, saretze horretan. Azkoan natuko nuke horari bidez, nola urten bereziki izango nuke, iaztik da, baina dantzagunearekin, tabik honen atzean dagoen Gipuzkoa mailako dantza azpiegitura bat, ez, publikoa, orain arte agian ez zegoen alako harreman berezirik edo esan ezagun, eta ari gera elkarrekin hainbat ekintza garatzen, bai
irakaslegoarentzako agian formazioaren bat, edo bertan egon daitezkeen konpainiak ere gure gana ekartzen, eta orduan, hor gaude hainbat hildo jorratzen. Bestetik ere behar dugu pixkat ikuspegi pedagogiko edo programatikoa etorrita, uste dugu beharrezkoa dela herri arte eskola batean, momentu batean norberak erabaki ezake ze arte disiplinetan benetan nahi duen garapen bat eduki, berak erabakiko du momentu batean ze sakonerakoa, baina garrantzitsua dela disiplina jakin batean gaitasun eta teknika batzuk eskuratzea zaratago, beste disiplinekiko begirada bat eta sentsibilizazio bat garatzea, ez dadin izan herri arte eskola batean demagun 8 urteko ibilbide batekin musikan demagun eta gero leku honan dantza konpainia bat etorri eta dantzarekiko inolako begirada, interes edo zeharik ez eukitzea, ez orduan lortu nahiko litzateken gauza bada urten poderioz bertako ikaslego guztiak eta adina dena delarik ere pixka bat bere interes horiek zabaltzen eta modu porosago batean bizitzea artearen adierazpide ezberdinak. Gero, jaiotuko zinean zerbaitetan konkretuki, baina pixkat zabaltzea zaletasun hori, bai? Gero noski, jada konstatagarria da, aurten disiplina berriak eta arte eremu berriak martxan jarriko dira, seguraski denborarekin, baina garbi dagoena da, jada eskaintzen zenarekiko ere begirada gaurkotu behar dela eta agian problematizatu behar dela zenbait ikuspegi pedagogiko, irakaslegoa formatuz, edo ikasgai berriak sortuz, edo daudenak berrantolatuz, eta orduan dena ez dela, berrikuntza ez dela dena arte disiplina berriak txertatzearen izenean, baizik eta baita lehenagotik zegoena ere pixka bat ere planteatuz, kontua da, azkenan beti gertatzen dena ez, badago inertzia batzuk hartzen dira, erakunde batek edo inertzia batzuk hartzen ditu, eta inertzia horiek beste begirada batekin edo beste norabide batean lantzea, kosta egiten da, prozesu motelak dira, bai. Gero bestetik izango da, mediazioarena pentsatzen dut izango dela horrengo zein? Ados, bai. Garrantzitsu iruditzen zaigu ere, edozein arte disiplinatan arituta ere, gorputza adierazpenarekiko, ez bereziki tantza, ez? Tantza izango litzateke gorputza adierazpenaren jarduera edo kristalizazio jakin bat, baina gorputzaren kontzientzia, ahotsarena eta sortzeko denok eduki dezakegun gaitasun horietan fokalizatzea edozein arte disiplinetan matrikulatuta egonda ere. Uste dugu, askotan geroz eta gehiago gizarteak lepotik gora pentsatzera funtzionatzen gaitu, hezkuntza arautuak ere geroz eta gehiago lepotik gora, batean lepotik berakoa eserita egotera behartzen gaituzte, orduan momentu batean edozein arte disiplina ikasi da ere, eta batez ere artean arituko baldin pertsona hori, berdin du zen mailatan, korputzaren kontzientzia hori garatzea, espazioaren kokapenari dagokionez, dauzkagun garapen psikomotora lotutako ezaugarriekin eta bestea da ere ahotsa, azkenean bai komunikatzeko, bai bere aldaera musikalean bertan, baina ahotsa ere komunikatiboki eta jorratzea, ikasketa prozesuaren parte izatea, eta bestea da noski sorkuntzarena uste dudalako orokorrean badagoela tendentzia bat oso erreproduktiboa dena, oso mekanikoa dela, eta normalean agian klitxea izan daiteke, baina normalean pianoa ikasten da edo musika partituratik abiatuta, ez? Eta noski partitura batek eskaini dezake repertorio bat eta lenguaia bat bere ganatzeko modua, baina momentuetan ere hori izan behar da baliabide bat gero ere improvisazioari edo sorkuntzaren mesedetan baliatzeko, eta berdina nik esango nuke dantzan. Ondo dago, repertorio bat, koreografia bat, berdin du esparru tradizionalean edo garaikidean edo urbanoan edo klakean, irakasleak bere eredu jakin bat partekatzea ikasleekin, ze hori da, lenguaia bere ganatzeko modua, baina nik uste gero sorkuntzari honen barzaiola presentzia gehiago, ze bestela egiten duguna gauzak errepikatu, etengabe ez, eta momentu batean ez dago sorkuntzarako tarterik. Eta beste gauza oso garrantzitsua da, zaletasuna piztea eta sortzea eskola komunitate guztiaren baitan. Ze uste ere, nahiko kontrasakorra litzatekeela, eskola batean, herri arte eskolan, 8 urtez edo 10 urtez ikasten asteroko konpromezu batez bertaratzea, eta gero herrian bertan edo inguruan
dauden programazio eta ekintza berdin erakusketa, dantza, musika edo programa horretara ez bertaratzea. Publikoa sortu behar da, eta hori netzako da oinarrizko kontu bat, ez? Eukitza artearekiko zaletasun bat. Zeren, ikasitzak ez obra batzuk edo, baina netzako azkenean sortu behar dena da aretoak alik eta beten egotea, erakusketak, antzerki obrak ikustea, estrenoak ikustea, eta nik uste hori dela gure urteroko jardueran, eta nik uste hasieran beharrezkoa dela irakasleak ikasleekin bertaratzea, ze bestela informazioa zabaltzea ondo dago, eta esatea kontzertu interesgarri bat, emanaldi interesgarri bat dago larunbat honetan ez dakit nun, baina gero badakigu gaur egun informazio asko jasotzen da, baina gero bertaratzea, jada azkeneko pauso hori, baina benetan horrek bilakatzen du ekintza bere horretan. Orduan nik uste guk ere eskola bezala, interberatu nahi dugu eskola komunitate guztia, parte hartzera eta tokitara joatea. Horten ari bidez, eginda irtzera Iruñara, Iraitxean saren esteinaldira, maskarada batera ere joan gara, piano ikasleak ere joan ziren Donostiara Victoria Eugenian piano ziklo bat zegoelako. Eta, gustatuko litzai duke hori benetan izatea, klasera bertaratzea eta obra bat ikastearen pareko ekintza moduan. Eta azkenik, uste dugu ere, herri arte eskola bezala eta erakunde publiko bezala nola ez, beharrezkoa dela errenteriako eta eskualdeko kultura aniztasunari erreparatzea, jatorri ezberdineko pertsona bizi zaretelako esan ezagun errenterian, eta beharrezkoa dela guzti horiek ere, edo nolabait demografikoki dagoen aniztasun hori ere eskolan, nahiko modu paretsuan reflejatu izatea, eta bestetik ere, inklusibitatearen ikuspegitik ere, edo behar bereziak eukitzaketen ikaslei ere, hor erronka badaukagu nola egin harrera, edo nola kasuistika zabal guzti horri, nola lagundu edo nola egin harrera, beraiek ere, pertsona guztio bezala, eukidezagun gure aukera eta gure garapen bat. Barkatu luzatu da naiz. Laburrean, dakizu bezala eta ziren aipatu dugun bezala, bere garaian hau 80. hamarkadan sortutako erakunde bat da, musikal oinarritutakoa, horregatik errenteria musikal izena duena, baina denbora guzti honetan garapen bat izan du ez, eta hasiera batean musika soil izena, 21. mendean dantza ere sartu zen, baina dela 3 urte antzerki ere gurekin dakagu, aurten izaren esparrua ere oso interesgarri ere abian jarri dugu, eta datorren ikasturtera bekira, txikik gaztetxoenak hasi diren esparru hori ere eskainiko dugu, gero berrikuntzetan azalduko dugun bezala, arte plastiko eta ikusizkoen esparru hori, laburrean, jomunez aurrea, nire ez duzatzeko. Eta hau da niretzat, aurten izan dugun aldaketarik esanguratsuena edo baina usatzen da aldaketa potente bat, eta hemen lehen nahirekin komentatzen nuen badula zerikusi potente bat eskola kirolarekin. Azken baten txikitatik edo esparru batean sartzen zenean aniztasuna dagoen unibertso edo aniztasunari ezagutzea, probatu, ezagutu, bizitu, eta hori egin da gero aukeraketa egin. Eta hortan oinarritzen da, aurten abian jarri dugun txikiekin lehenengo mailako aldaketa guzti hori. Baldin badezu binat, hau da 4-5 urteekin, takago, nik hau esate eta gero zu bestea. Txikiekin hasi gara 4 eta 5 urtekoekin, bakoitza bere urtean musika eta gorputza adierazpena eskaintzen, gero azaldako izu gehiago beinatek, eta 6-7 urtekoekin musika, arte plastikoak, gorputza adierazpena eta ahotsa. Hau da oinarria, gero 7 urtetik aurrera, ja bigarrengo eta hirugarrengo mailan sartzen direnean, ja arte disiplina bat aukeratzeko. Zergatik 4-7 eta ez 3-8 edo 5-9, dakagulako erkidegoan dekretu bat urte horiek jartzen dituna. Zibire momentu batean ere mai gainean jarri daiteke, zergatik 4-7. Edo zergatik ez lehenago hasi, edo beranduago mantendu aukeraketa hori. Eskola kirolean, 11 urte arte mantendu egiten da, hemen 7, baina antolaketa ez dugulako guk ere erabate antolatzen. Eta gero hori, dagoen eskaintzan, jasartzezea, 2. mailan, 3. mailan, dantza, musika, antzerkia, hitza, eta etorkizunean etorriko diren beste arte disiplinak ere. Zer da lehenengo maila hori, txikien maila hori, baina eta azaldu pixka bat hau. Alde batetik badakit, hemen zaudeten batzuk jada hemen
kokatzen diren ikasleen guraso zaretela, baina beste batzuk ez dituzte ezagutzen, orduan, azaldu behar dira zerotik, Orduan, gaur egun eskolan ikasten hasteko adinik goiztiarrena da 4 urterekin, Jokinek azaldu bezala, orduan 4 eta 7 urte bitarteko lehen fase horretan edo plantatzen dugu hastapen artistiko multidisciplinarra. Orduan, irudikatzen duguna da, adin hortako aurrek 4 urterekin eta 5 urterekin bertaratuko direla astean 2 egunez, egun batean burutuko dute saio bat gorputz adierazpenean garatuko dena eta beste bat musikaren sentsibilizazioan, bai? Hau, komenigarria da azaltzea, duela 2 ikasturtera arte, ez barkatu, joan den ikasturtean oraindik ere musika eta mugimendua izeneko saio bakarrean eskaintzen zela, eta horri ikusten zena zen mugimendua agian anekdotikoa izan daitekeela sarri musikako irakasleak ere ematen duelako, eta agian musikako irakasle batek normala denez bere gorputz adierazpenarekiko begira eta formazioa agian mugatu izan daitekeelako. Orduan, lehen azalutako gorputz adierazpenaren zentralidade horren izenean ikusi genuena zen gorputz adierazpena indartu nahi zela eta eskaini nahi zitzaiola bere saioa dantzako irakasle espezialista baten eskutik, bai? Orduan, 4 eta 5 urterekin plantamendu hori egiten da, eta 6 eta 7 urterekin egiten dena da 4 eta 5 urteko hori mantentzen da nolabait, ñabardura batekin, gorputz adierazpenean, baina gehitzen zaiona da arte plastiko ikusizko saio bat, eta ahotsean, bai, ardazutako beste saio bat. Eta ahotsa da bere adiera musikalean, baina baita antzerkiari lotuta eta dikzioari lotuta, ez da ahotsa musika bakarrik, bai? Orduan, 6 eta 7ko gorputz adierazpenak daukan berezitasuna da, errotazio sistema baten bitartez, eskolan gerora 8 urtetik aurrera ikasgai egongo diren dantza disiplinak probatzeko aukera izango dutela 2 ikasturtetan zehar, errotazio sistema baten bitartez, bai? Orduan, ikasiko dituzte gutxi gora bera, 6-7 aste jarraian euskal dantza, beste 6-7 aste klakea, beste 6-7 aste baleta, dantza klasikoa esan ezagun, garaikidea eta urbanoa, bai? Eta orduan 2 urtez, ematen zaie hori frogatzeko aukera, agian lehenagotik etxetik edo norberaren hasiera bateko interesak zabaldu asmoz, bai? Eta hori litzateke, bai, planteamendua, ere 2 egunetan bertaratzea litzateke, egun bakoitzean 45 minutuko 2 saio jarrai gauzatuz. Saio batetik besterako aldaketa erekin barruan burutzen da irakasleen bitartez. Bai? Horretaz gain, datorren ikasturtera begira ditugun berrikuntza edo aldaketa nabarmengarriak hemen jarritugu diapositiba txiki baten. Alde batetik, leheno aipatu dugun arte plastiko eta ikusizkoak 8-11 urte bitarteko entzat ere irikiko dugula. Labura gorko honez, bestela usatzen daia. Dantzako teknikan igual zalduzuko beto, ze hau garatu duzu? Bai, dantzan hori da. 12-18 urte bitarte horietan jasotzen dituzte ordu eta erdiko 2 saio. Euskal dantzan edo dantza klasikoan, ez? Hor dauden espezialitateetan. Orduan, nolabait, ikasleari beste gorputz bat, esan dut beste irakasle baten referentzia ekartzeko. Berak nagusiki, izen emana daukan disiplina hori ere indartzeko da saioetako batean ordu erdiz beste dantza espezialitate bateko teknika jasoko du bere espezialitate nagusi hori indartzari begira. Orduan, euskal dantzakoek jasoko dute dantza klasikoko ordu erdiko indartze edo saio espezifiko bat, bai? Jakina dagoen ere, ezakit nola aipatu, baina dagoen korrelazio historikoa edo ez, momentu batean garaikidearekin ere egin ziteken, baina momentu batean erabaki dugu, hasiera batean behintzat lehenengo pauso hau dantza klasikoaren ekarpen horrekin egitea. Garaikide eta urbanokoek ere elkarren likatuko dute, bai? Gero, klakean egingo dugun berezitasuna izango da musikatik abordatuko dela. Nolabait, klakea jazzean oinarritzen den ez nolabait, eskolan daukagun jazzeko espezialista batek gidatuko du ordu erdiko saio bat, pixkat klake dantzaren oinarrian dagoen erritmika hori kontzienteago edo lantzeko, bai? Eta dantza klasikokoek jasoko dute, dantza garaikidea, eta uste horrekin gaitxi dudala zirkuloa.
Gero bestetik egingo dena da, nolabait 18 urtetik gorako dantza eskaintza harmonizatzeko, nolabait gaur egun iraupen ezberdina daukate euskal dantzak 18 urtetik gora edo baletak edo egingo dena da, 18 urtetik aurrera, astean ordu eta erdiko saio bat eskainiko da, dantza espezialitate guztientzat, bai? Bestetik, hau aurten jada martxan jarri da, baina ekarri dugu berriro, zeren uste interesgarria dela, batzutan uste dugu lengoaia musika edo solfeo deitzen den hori amaituta jada ezagutza teoriko musikal guztiak bereganatu ditugula, ez? Esaten askotan, ni ja solfeo bukatu dut, eta horrekin badirudi ja musika ezagutzak eskuratu ditugula, baina bueno, esango dugu lengoaia musikalean pixka bat gehien lantzen dena dela musikaren ikuspegi edo dimensio horizontala edo. Hola, modu batean esateagatik edo orduan, claro, ritmika eta entonazioarekin eta batera, ez? Baina egia da, harmonia dela pixka bat musikaren ikuspegi vertikala bat edo hori ez da jorratzen lengoaia musikalan edo oso gainetik. Eta nahi dugu azpimarratu jarraitzeak daukan garrantzia musikaren ikuspegi oso bat garatzeko eta nola harmoniaren bidea den oso garrantzitsua, edozein instrumentu jota ere edukitzeko musikaren ikuspegi oso bat. Bai? Eta ez erortzea, hori, bukatu dugu solfeo. Bueno, solfeo bai bukatu duzu, baina horrekin ez da zer amaitzen. Bestetik aurten, hitzaren eremua irudikatzen zen 12 eta 18 urte bitartean, jada pixkat disekzionatua hitzaren baitako espezializazio jakin batzuetan, edo prosara bideratua, edo digitalizaziora, edo hitzaren todolestu hitza ditu duguna, alegia ritmikarekin edo esaldi egitura laburren registro guzti hori. Bai, ikusi duguna da, urtengo lehenengo implementazio urte honen ondoren, agian goiztiarregia dela 12, 13, 14, 15 urteko gazte bati jada fokalizatzea bere hitzaren inguruko eremu hori horietako adar jakin batean, orduan hurrengo urtean nahi duguna da zabaldu. Zabaldu esan nahi dut, bai heltzea digitalizazioari, bai heltzea pixkat prosari eta bai olerkigintzari eta bar. Esplikatu nahiz ez, gaur egun dela disezionatzen da 3 zatitan eta hurrengo urtean dena pixka bat jarraitu dena batera lantzen, bai. Eta beste berrikuntza nagusi bada, ahotsa espezialitate instrumental bezala, 8 urtetik aurrera, jada ikasten hasteko aukera, ze gaurko zegona 12 urtetik aurrera, orduan 8 urterekin ikasten hasteko aukera eta nabardura da talde txikian garatuko dela. Bakarkako klasea izan beharrean, irudikatzen dugu 3-4 pertsonako taldeetan burutzea ahotsa espezialitate instrumental bezala. Eta beste berrikuntza bat, ikasturte honetan erronka bezala jarri diguna gure buruari da eskola kontseilua martxan jartzea. Urtetan hemen gida batzorde bat egon da, zuzendaritza batzorde batean irudikatzen dena, eremu politiko batean gauzatzen dena, erakunde autonomo bat garelako, baina gero eskola komunitateak izan behar du bere organoa, eta eskola komunitate horretan parte garen guztion parte ditzeuki behar dugu. Eta erronka da ikasturte hau amaitu aurretik eskola kontseilu bat antolatzea, bertako irakasle, ikasle, guraso eta bertako estelako kideekin batera. Labur jakintza zuen, momentu batean ere horrelako deialdi batero jasoko dezuela, horrelako dinamika batean parte hartzeko, nahi izan ezkero edo ireki dago dela, bale? Bukatzeko ja, azkeneko aipamena, eta atorren ikasturtean noiz apuntatu naiteke, noiz diran epeak, kontutan izan antolaketa 1000 ikasle ditugula, 1000 ikasle hainbat espezialitate paleta, anitz hori antolatzea, puzle izugarria dela, eta askotan hartzen diren irizpide erabaki eta da osotasun horretan oinarrituta, aber nola demontre sartzen ditugun gauza guztiak. Bitxikeri moduan, Beñatek azaldu du lehenengo mailaren antolaketa, hor da duen txandaketa guztia suposatzen du irakasle guztien aldaketa. Orduan, horko ratioak ateratzen dira klase kopuru batekin. Ezin dugu klase bat gehiago sortu. Edo dena bikoizten dugu, edo bere horretan gelditzen da. Dago beste komplexitasun badela praktikoa. Gero espazio aldetik ere, dago ditugu mugak, erreala dira, eta gero antolaketa ere oso komplexua dela, eta hori biltzen da begonia, kriston puzle arraroak eta komplexuak egiten. Bai, aipatzeko besterik ez. Eta izenen matean ere badaude epe batzuk, ne batzuk begonia pixkatea azaldu.
Bueno, laburrean esango dut, maiatzak 5 hasiko da gure, bertako ikasleen matrikulazioa, non informazioa jasoko duzute, inikaren bidez, eta hortikan aurrera, segun ze espezialitatea den, irakaslearekin hitz egin beharko dezute, instrumentuaren ordutegia. Horretan, maiatzak 5 ere hasiko da, baja emateko epea, espero ez izatea gehiegi. Ikasgai berriak eskatzeko, non adibidez, 7 urtekoek hor izango dute aukera, lehen aipatutako kategoria horietan, esatea ni nahi dut, datorren ikasturtean, dantza garaikidea egin, edo musika aukeratzen baldin bada instrumentuak, zein instrumentu jasoko nahi dezute eskatu, eta, jungo gara informatzen, pixkanaka, hor epe batzuk izango dira, eta azken momentuan konfirmatzea matrikula izango litzake maiatza 20an edo, oendikan ez dago definitua. Eta maiatzak 11an hasiko litzake ikasgai berrien matrikulazioa, eskaera, plaza eskaera. Horiek dira bakarrik berrientzako, zuek hemengo ikasleak zaretenak ikasgai berri bat eskatu nahi baldin badezute, maiatzak 5-tikan aurrera, barruko ikasleak lehenengo. Eta gero jungo dira pixkanaka informatzen, jasoko duzute inikaren bidez informazio guztia. Eskerrik asko. Azalpen guzti horiek zehaztatuta gero aterako dugu dokumentu bat, non agertuko den dena, ze badago beste berrikuntza bat oso potentean erustez, matrikulazio prozesuretan kriston aldaketa suposatzen duna. Eta ez diot, genetika aipatu du Begoñak ez, zenolako tartetxoak ditugu, ze antolaketa guztionetan aurrena antolatu behar dira klase batzuk, beste orotegi batzuk, gero besteak, eta gero berri ezat espazioa, baina hartaz aparte badago beste aldaketa potente bat, eta ez dut, kriston lanketa egin dula ez herri arte eskola bezik eta udala korokorrean, tasen progresibitatearen inguruan. Hortan ni baino landua daka garazik eta pixkat bere emango diotitza azaltzeko nondik norakoa. Zen ikuset ere aldaketa benetan apustu potentea dela udal bezala, ez bakarrik herri arte eskola beste zerbitzu guztietarako egingo den lanketa hau. Igual labur esatea, Jokinek ondo esan duen bezala, ez dizkizue detaile guztiak emango, matrikulazioari begira informazio argia emango dugu eta elkarri lagunduko diogu matrikulazio prozesuan dagokionak, bakoitzak dagokiona ordaindu dezan, eta hori ingo dugu modu alik eta errezenean. Baina bai uste dela, importante dela adieraztea, lehen esaten genuen nolabait guke sinisten dugula, irisgarri izan behar duela egitan, adibidez herri arte eskola honek, edo udalak duen edozein zerbitzu publiko herritar guzientzat, horrek zer esan nahi du, egokiena dela zerbitzu publikoengatik ordaindu dezala bakoitzak bere gaitasun ekonomikoaren arabera. Eta progresibidadea esaten dugunean hori ari gera esaten. Zerbitzu publikoetan ordaindu dezala bakoitzak berak daukan gaitasun ekonomikoaren arabera. Orduan, egia da hemen hogari batzuk bat zeudela lehenagotik eta bat zegoela doakotasuna RGI bat kobratzen duen edonorentzat, 175 errenta batzuetatik bera eta bar. Eta momentu enten guk udaletxean egin duguna izan da errenteriako errentai begiratu, gure herriko errealidadeari begiratu, horrek ematen du, bataz beste, media errenterian 19.000 eurokoa da, norbanakoen errenta aitorpena, 19.000, eta emakumeen bataz bestekoa 14.000. Hoi dira gure errenta medioak, da terriblea hori ikusten dezunean, orduan, errealidade horri erreparatuta egin duguna da, tramo batzuk ezarri, beste kenkari eta hainbat gauzekin batera gero esplikatuko zaizkizuela matrikulazioari begira ondo, baina igual ondo ulertzeko, 0 ordainduko du RGI bat kobratzen duenak, AES bat kobratzen duenak, dirala larrialdiko diru laguntzak, edo langabezian dagoenak. Gero ikusi behar da, familien kasuan nola begiratzen zaion horri zezuetako batzuk, familia izango zerate unitate konbidentzial. Baina, printzipioz, 0 ordaintzen, eta uste dut importantea dela esatea 0 ordaintzen da, ez da doainik, 0 ordaintzen da. Ze zure gaitasun ekonomikoak ez dizu albidetzen gehiago ordaintzea. Ze bestela badirudi oparitu egiten degula ez, al que no tiene le regalamos. Orduan, 0 ordainduko du langabezien dagoenak, RGI edo AES-a kobratzen duenak, eta 0 ordainduko du bere errenta aitorpenean 14.000 eurotik bera dagoenak. 0 ordaindu, osea, 125 ordainduko du bere errenta aitorpenean, ari naiz errenta aitorpen bakar batetaz. Orduan gero, taularekin matrikulazioan ikusiko dugu bakoitza
nun kokatzen da, baina uste dut mezua barneratzea importantea dela. 135 19.000 eurotik bera dagoenak, borobiltzen ari naiz numeroak, 19.200. Gero, 26.000 eurotik bera dagoenak 75, eta 26.000tik gora dagoenak 100. Eta hori da ezarri duguna herri arte eskolarako, baina baita ere kurso ekologikan udalak eskaintzen dituen eskola eskaintza guztietarako. Udalekuetarako ez da urtengoak, urren urtekoak, ludotekak, haurtzaindegiko edo aurreskolako jangela, familiegunea, horrelako hainbat zerbitzuri begira xenpelar tailerrak, eta gero joango gara hori pixka bat gehitzen. Orduan, uste dut importantea dela egitan guk barneratzea eta trasladatzea guztientzako sarbidea izan behar duela eskola honek, edonork eduki behar duela aukera eta eskubidea eskola honetan ikasteko, eta hori lortzeko modu egokiena, komunikatiboki eta sozialki gauza asko egiteaz gaitz, segurazki batzutan ekonomia ez da kanpoan uzten zaitun elementu bakarra, hori oso argi eukitzea, norberaren gaitasun ekonomikoen baitan ezarri degula tramo batzuk ordainketak horren araberakoak izan daitezen. Orduan, matrikulazioari begira, eta no gaude pixkat izututa, ze errenta aitorpena nola begiratu, nola kalkulatu, kenkariak familia monomarentala baldin bazera edo monoparentala, horrelako detaile asko dauzka, baina matrikula egiterakoan esplikatuko dizkizuegu zuetako bakoitzari eta bilatuko dugu zehazki nun dagoen bakoitza dagokiona ordaindu dezan. Baina uste dut importantea dela pausoa bai. Bale, eta azkeneko 30 segunduak, bale? Bukatzeko, esan dudara, gero paper batean edo eskurri batean edo prozesu guztiaren berri emango dizuegu, datekin, aurkeztu barrekoak eta guzti hor lasa ibili. Eta bakarrik ere azaldu progresibitatea edo Garazik azaldutako progresibitateaz gain, lanketa bat egin dugu proportzionaltasunean. Hau da, gure taldetako klaseak minutaje baten baitan ematen dira, 60, 90, 120, 120 minutu, eta bien arteko tasen erlazioa hautsita zegoen. Orduan, hor proporzionaltasun bat eginda, horiek ere koherentzi batean izateko. 60 baldin bada X, 120 izango da, lanketa hori eginda, eta lanketa guzti horien berri tasetan eta kudeaketara dokumentu horretan izango duzue, bale? Eta nik uste honekin amaitzen degula. Badit pixkat luzea izan dela, baina guk gogoa genokan pixkat zuei azaltzea nondik norakoa, ez askotan, kanpoan herri arte eskola ematen du bakarrik letrero aldaketa dela, baina atzetik badago aldaketa potente bat, hausnarketa potente bat, eta zuekin partekatu nahi genuen importantea delako gure ustez, bai orain eta bai etorkizuna begira. Orduan, amaitu horretik zuetako bat ematek galderaren bat, edo zerbait komentatu, aipatu nahi baldin badu, zerbait ez badu ulertuen inguruan, lasai esku altxa eta komentatzen dugu. Bota. Urrengo urtearen begira, nire arabakora izazte urte ditu, urrengo urtean sartuko litzake garen maila hortan, aukeratzen badu musika edo dantza, biziek aukeratu daitezke nola jongo dira, zenbat ordu edo nola, orain arte dituzte bi egun. Nire aukeratu musika eta dantza, ustatzerik izango du edo zenbat klase izango dira zeragoitza edo musikan egin behar dute lenguaia, diala 2 ordu, astean 2 ordu, gero abesbatza diala astean 45 minutu, gehi instrumentua diala beti 40 minutuko saioa. Orduan guztira izango dira 3 ordu eta piku. Lenguaia nahita nahi ezkoa, ez da? Bai. Ezen duz bakarrik lenguaia bakarrik? Ez. Azken batean ulertzen dugulako musika esparro nahi naiz, ulertzen dugulako denak balio dutela ezinbestekoa direla garapen bat izateko. Instrumentoa bakarrik aritzea hezkuntza musikala jakin gabe, ez. Eta taldean aritzea, de hecho, berez gure helburu nagusietako bada, ez bakarrik aritzea, baizik eta taldean. De hecho, dekretuak ala bideratzen du, taldekako musika egitera, etorkizunen batean, herrian, talde batean aritzeko, herriko bandan, edo txaranga baten baritzeten, hori da helburua, eta guk uste dugu, eta horrela dago antolatuta, 3 egitea. Zailtasuna hori koordinatzea dantzako ordutegikin. Orduan hor, puzlea aldatzeko oso margen gutxi dakago.
dauden klase kopuruak puzle horretan espeziete bakoitzaren marroan antolatu behar dugu, eta gero beraien arteko hortan batzutan aukera ematen du, beste batzutan ez. Musikan, lenguaia musikalen bi saio daude, orduan beti itxen dugu saio baten aurretik abesbatza. Orduan, egun batan etortzen dira agian 5 eta 10 6 arte abesbatza eta 7 arte lenguaia. Eta beste egunean, gero era lortzea instrumentuko irakaslea egun horietako batean jartzea klasea, batzuk lortzen dute, baina denetako ez dago lekurik. Eta gero zuk aipatzen dezuna, musika eta dantza egitearena, segun dantzan espezialitatea zein den, dantza espezialitatea batzuetan daude 2 talde 8 urtekoak, beste batzuetan bakarrik talde bat dago. Orduan, talde bakarra baldin badago ezin da ordu aldatu. 2 talde baldin badaude eta lekua baldin badago beste taldean, gu beti saiatzen gea pixka bat urle horiten, baina kontuan hartzen baldin bada 1000 ikasle diala, guztiekin ezin da asmatu. 2 ordu, 2 saio, 2 egun. Musikan ere, gehi abesbatza, gehi instrumentua. Bai? Taldea sortzerakoan, hauten piztinara puntatu eta azkenean utzi izan du ezagunik etzuelako eta etxe joan moztora. Nik ulertzen du lagunterekin azkenean laguntxoren batekin, eskolako beste norbaitekin, eta kontutan izaten dezute. Bale, oso galdera ona, ze galdera hori behin baina gehiagotan planteatu izan zaigu hemen eta beste esparru askotan. Arte eskola kirola, igerilekua eta bestelako lekuak dira baita ere sozializazio esparruak. Oso importantea da gure horrentzat ere bere konfort eremuetatik ateratzea eta laguntxo berriak egitea. Lehenengo eguna pixka traumatikoagoa edo izan daiteke, hau gertatzen dugu udalekutan, ez dakita hor txikiek eta lehenengo egunean sartzen udalekutan bildurra zenekin, baina behin gainditu da hori asko aberatsagoa da jende berriarekin aritzea, berdinekin aritzea baino. Eta hemen erabaki bat izan dugu horren inguruan, ze momentu batean ere gure taldekatzeak ordutegiengatik eta eskola dituzten ordutegiengatik ere berrantolatzen genetun eta gertatzen egun ordu batzutan ikastetxe batzutakoak egotea, beste ordu batzutan bestea, eta gure helburua justo, herri arte eskolaren helburua da, ikastetxe guztietako aurrak naztea. Horregatik justo irizpide kontrakoa dakago, nazketa kontu hori guretzat oso importantea eta oso punto positiboa da. Bai. Txikia dira, eta txiki bati lagurtekoari esaiozu, aber non dauden laguntxoak eta kontatu duzu eta argudiotu diozu, bai. Nerek ere txikiak izan direnean, borrako horiek beti izan ditugu, baina, ez gaizki hartu, baina ustete positiboa dela, eta pixka bat atzera fumantu egiten dugu, pensatu zuen asko aberatsagoa dela, jende berriarekin erlazionatzea. Ez gero beste esparruak ikastetxean izango dituzte bere esparrua, lagun esparrua, kalean izango dute, bizilagunetan izango dute bestelako esparruak. Orduan oso aberatsa duen. Bai, nik igual, nien ez hartuko momentu batean juntatu ditzakezun bat, beste hori gero antolaketan, berez hori saiatu behar dugu ez egiten, bestela infinitoa litzatekelako demandak, ez? Azkenean honekin nahi du bestearekin. Baina niretzat bai hori kendu gabe, eta agian batzutan sortuko dira aukerak ez dakit, bai importante dela oso argi eukitzea, Jokinek ondo esan duen bezala, guk momentu batean erabaki bat hartu genuela, eta zan, Errenteriako eskoletatik beranduen atxaldean ateratzen diran ordutik aurrera hasten dira klaseak. Hain zuzen ere, nolabait. Guk Errenteria herri bat gera, baina gure Errenteriako eskola bakoitzari begiratzen badiogu segurazki Errenteria desberdinak dauzkagu eskola bakoitzean, errealitate desberdinak. Orduan pixka bat kohesio eremu bezala eta herri bezala ahalik eta nahastuen zentzu honenean eta egoteko erabaki irmoarekin hori erabaki genuen. Orduan, egia da printzipio badala, klaseak atxaldetan hasten dira txikienen kasuan, eskola guztietako umeak egoteko moduan. Eta hori da erabaki bat horrela hartutakoa. Gero besterik da momentu batean nola daiteko movimentuak egotea edo ez. Baina hori da printzipio bat horrela erabaki genuena, agian ez dela zure galderari erantzuna, baina bai dela importantea jakitea zergatik egiten dugun horrela. Bai, atzean batek, bai.
nahi ditut bi galdera, 6 urteko haur baten guraso baten ikuspegitik egiten ditut bi galdera hauek. Lehenengoa da, arte eskola esan duzuen bezala hain berri izanik, esperientzia hain hobedosua izanik, ez dago dela ereduak eta kontutan hartu duzu egitea guraso eta ikasleen artean asebetetze inkesta bat edo galdetegi bat ikusteko lehenengo urtea nolakoa izan duen urrengo urtera begira moldapenak egiteko edo zer egon da ondo, zer egon da gaizki, zerbait dakit ez, hori bat bota nahi nuen, eta bigarren bat dizut eta jala erantzuten. Bai, eta justu gaineak gaur atera da gaia, eta horretarako izango da baita eskola kontseilua. Eskola kontseilua bihurtu nahi dugu foro bat denon artean, gure herri arte eskola ere eraikitzeko. Hor, denok izango dugu ahotsa, gure iritziak eta gure inpresio guztiak jasotzeko. Eta guztiak foro iriki bat izan behar duela, denon artean eraikitzeko. Egia da, momentu batean, erabakiak hartu dako direla, ez? Eta erabakiak ez dira denon gustorako izango. Baina, irikia eta fidoko dira jasotzea, bai. De hecho, nik uste ikasturte honetan izan da gehien formularioak edo inkesta baratu dugun ikasturtea. COVID-a delangatik eta bestelakoengatik egia etengabe erabiltzen eta nik uste ere saturazio puntu bat izango zuen bakar batzuk, Baina bai, erabat hartzen dute galdera edo, proposamena. Bestea? Eta bigarna zen, nik 6 urteko haur bat, eta ordan lehenengo aldiz multidisciplinarra izan dugu. Eta ordan ere galdera zen, nik guraso bezala eta beste guraso batzuri ere entzun dietez, disiplinen arteko denbora banaketa ze irizpiden barrenean egiten den, ez? Eta ez dakit hitz egokia den, hitzik egokia den, hain zurruna izan da, jakin ere puzlea hain zaila dela, hori ere ikusten da, hori ere jakin badakigu, 11 guraso gaude, 11 ikasle eta denei ezin zaie behar nahi duten eman. Baina aukera egongo litzateke, aukera desberdinak egoteko, ez bakarrikan aukera bakarra, ez? Kontutan hartuta, oinarri hartuta ikuspegi multidisciplinar hori, Baina ikuspegi multidisciplinar horretan, egon daitezke aukera desberdinak. Denbora gehiago dedikatzea beste zerbait edo beste zerbait. Ufa. Ez dut ez esango, horrelako gaitasuna lortzen baldin badugu, zergatik ez, momentu honetan ez gara gai hori ere planteatzeko. Esan dudanagatik. Egunean bitan etortzen dira 6-7 urtekoak, egun bakoitzean aldaketa bat egiten dute irakaslena, irakasle horiek lehenengo orduan dagoena, lehenengo zaltamara gero bigarren ordua pasa behar du. Eta bestean ere, eta puzde hori gainera instalazioekin bat egin behar du. Eta zuek aurrak hemen utzi, baina pisutik gora eta bere ibiltzen dira, disiplina batetik bestera idotzeko. Orduan, hortan gabiltza, aurten hasi gera planteamendu horrekin. Etorkizunean bestelako garapen bat aukera ematen baldin badu esaten ez dela garatu. Baina hemen dago beste kontu bat da, printzipioa, guretzat aniztasun hori eta aurrek atera zait aurre teknifikazioa, baina beste kontu baten gari da. Aurre aukerak eta hori ez dugu lehensten. Gure nahiago du berere murgiltzea. Eta hasieran igual familiatik jasotzen dugu, eta nahi kasun ezan daiteke, nik musika jaso dut familiatik eta nik dakat izan nuen txikitan predispozizio bat musikarekiko, baina ez ziet eskini bestelako disiplinak, momentu batean murgiltzeko aukerarik izango banu, igual dantzan sartuten gonitzateke, eta guretzat hori oso importantea da. Gero pisuak, hori momentu honetan ez gai izateko, gai izango ginateken hori antolatzeko. Bueno, bai, momentu honetan ez dugu. Etorkizunean igual planteatu daiteke bai. Ez dakit zauritu nahi zuen edo... Ez oso komplejoa da. Bai, guztia da... Ez baino, nik uste dut argi dagoela multidisciplinar hori ezartzen dela, hain zuzen ere uste dugulako importante dela aukeraketa atzeratzea. Eta nolabait ezagutu alizatea. Beste gauza bada, guretzat abentura bat ari dela izaten hau ere, esperientzia berri bat, eta zalantzari gabe ikusi beharko litzake kezka eta aportazioan ondi datorren gauza bada, ume batek oso argi eta garbi, oso dekantatu eukitza bere afizioa jaseirekin, ez? Eta horrek agian pentsarazi ezazuke ze puntutaraino aukera guztiak eman beharko lirateken, ez? Aukeratu alizatea lehenago eta gainera multidisciplinarra egin alizatea, inkluso beranduago arte, hori momentuz ez da posible. Baina beste gauza bat ere, hori izan daiteke bat, eta beste bat izan daiteke egiten gu planteatuta daukagun bezala, mejorarako aukerak egotea eta hortik etortzea aportazioak. Agian igual badagoelako desekilibrio pixka bat, ez dakit, disiplina desberdinen artean, edo dana dala. Orduan igual hori
da ondo jasotzea zehazki beste momentu batean nondik dijoan proposamena eta baloratzea lotura duen. Esan izute, oinarri, multidisciplinaren oinarria inola ere galdu gabe eta ikuspuntu hori eta begirada horretan inola ere galdu gabe, baina adibidez musika eta hotxean dagoen bi saio astean eta arte disiplinan esango nuke aste bete plastika eskulanak edo eta gero dantzan beste saio bat astean, ez? Eta batzutan motzaileak editzen dira disiplina batzuk eta beste batzuk indartoriak. Horregatik esaten nuen oreka hori edo ordu banaketa hori nolaz joan, ez? Ba, igual horregatik ere batzutan ulertzen dut zaila izan daitekela ulertzea edo inkluso sinista momentu batean, baina ahotseko klasean azpimarratzen dugu ez dela musikara bideratzen den edo ahotsa koru ikuspegitik jorratzen den ikasgai bat baizik eta nahi da hortik haratagoko dijoan zerbait izatea. Ez da ulertua izan azkenean musika bi aldiz egiten dutenik, adibidez. Eta gero beste modu batean ere ez dakit, holakorik bat dagoen, bere seme-alabak ikuspegi jakin batetik edo bide zehatz batetik aritzeko, baina berez, pentsa, eskolan ere ikasgai dago musikan ikasketa profesionala ditugu. Eta horiek izen dira 12 urtetik aurrera. Oraindik ere ze margen dagoen hastapen artistiko multidisciplinarra egin ondoren ere beste 4 ikasturte oso gera daitezke, nahi duena kasu honetan musikan 12 urterekin ikasketa profesionalak egiteko bidea eduki dezan. Esaten margena dagoela oraindik ere hor disiplina jakin batean ere zehatzen joateko. Ziur nago ere oreka horiek aldatuko direla, ze adibidez gaur egun ez dakago antzerkia sartuta hor. Bai, edo hitzaren esparrua, ahotsaren esparruan dago. Hurrengo urtetan paleta hori ireki ala, segurazki ere horrek aldatu beharko dira, baina karo. Gero da, jetxi eta ordutegiak montatzen hasi eta nola kai geran hori egiteko, baina bai, erronka bat dakago hor, zalantzari gabe. Gai bideratzen. Igual, ez du merezi igual gehiegi luzatzeak, baina bai esatea, mahai gainean jarri izan dela gurasoen ordezkarien partetik ere momentu desberdinetan hori, agian interesante izango litzake atzeratzea aukeraketa, ez? Hau da, multidisciplinar hori ez 2 urtez izatea, 3 edo 4 urtez izatea, botatzen dut. Eta orduan egia da, 2 urte horiek finitoak dirala, eta gauza asko eman nahi ditugula, eta zabaltzen baditugu disiplinak orduan eta ere gauza gehiago sartu beharko ditugula asteko 2 ordu horietan. Orduan, zalantzari gabe hor badago erronka bat oso importantea, oso ondo asmatzeko multidisciplinar hori, erakargarria, polita, egokia eta aldi berean nahikoa esanguratsuak izan daitezen disiplina guztiak, ez? Denbora azkenean ez dalako kurso oso batean egiten dezun zerbait. Eta horregatik egia da hausnarketa bezala, eta eskola kontseiluan bere momentuan hausnartzeko modukoa izan daiteke, ze puntutaraino izan diteken multidisciplinar hori luzeagoa denboran. Hau botatzen dut alaire, hori ez dago inunez debatitua esakon, ez aterrizatua, baina egia da hausnarketa orokor bezala hori ere atera izan dela. Azkenean 2 urte, dantza adibidez orain 5 espezialidadea du, orduan 5 ezagutzea, pues claro, azkenean denbora mugatua da. Orduan hor badago handikapa denboraren eta erakutsi nahi dugun edo ezagutu nahi den guztiaren arteko ekilibrio horretan, ez? Aukera bat izan diteke denborarekin urtebete gehiago, baina hori da zerbait ez dago, ez jazue hartu hau proposamen bat bezala, baizik eta mahai gainean jarri izan den hausnarketa orokor bezala. Barkatu, baina hor dagoen beste erronka da hor gaur-gaurko 8 urtetik aurrerako disiplina jakin horietan harrituta nola jorratu zeharkakotasun hori. Hori da, datorren ikasturtean ere hasi nahi duguna eta hurrengoetan benetan nahi duguna asmatu nola dantzara baki duen horrek 8, 9, 10, 11, 12 urterekin, nola aldi berean, nola harremanetan jarri modu organiko batean beste arte disiplina batekin, eta berak erabaki momentu batean dantzako ibilbide hori hartu duela, ez? Nola ezarri zehar lerro horiek edo transversalidade hori. Permeableagoa behar luke izan danak, baina hori ez da bat ere erreza berez. Baina ez, hautatu duen bideo hortan sakontzen uz dezan, alderantziz, indartze bezala, ikuspegi holistiko batetik bezala. Dantza, baina nola harreman dugu naiz aktiboki, pedagogikoki, beste arte disiplina batean ere, baina ñabardura batzuekin, ez? Dantza musika delako, dantza esteratokia delako, dantza antzerki kontu badakalako eta horrek gehitu egiten duelako. Eta, zeharkatasun hori bai dela erronka bat, ez guk adarka irudikatzen dugu, baina zeharkatasun hori
estrategiko izango da horren urtetan, bai. Sorkuntza ikusten da horretarako bide bezala barkatu da. Jara badituzue ikasleak hori egiten dutena, Hori da. saiatzen direna. Bai. Badaude aurrak 7 urtetan oso zaila dutenak, nonbaitea zehazki hau nahi dute edo gaiek hartzea nahi dute artea edo erritmoa. Eta egiten dut, eta badituzute ikasleak hori saiatzen direnak, eta, begonia badakin nola egiten dira, matrikula garaitan egiten, puzleak egiten, baina nik uste, bai eskatuko nuke, horrelako ikasleak egonik, zuek ere, pixkat arkaitza izaten duen zurruntasun horretatik, ateratzen zate, zer bestela ez litzateke posible, baina familiarekin hitz egin da, bilatzen dira soluzioak, eta horrei eustea, eta ez zurrun jokatzea, eta aukera matea ikasle horiei ere. Ez da erresa, ezin delako egin adok ezin delako egin, mila ikasen artean, eta kasuistikak oso zabala dira, eta kopenako etenak ez. Baina zeharkatasuna ez da bi arte espezialitatean aritzea, ez da berdina, ez da gazterik ikusirik. Baina lanketu egingo dugu, eta garapen hori importantea da. Hau da, kirolean gertatzen den gauza bera. Kirol batean aritzeagatik, bakarrik edo besteak ere egiteagatik, ez du kentzen, gehitu egiten du, Gero eta kirol modalitate gehiago egin, gehitu egiten du. Ez denbora gutxi dedikatzen duzu futbolari, ez, baina osagarriak ere izan daitezke. Zantzu berenean, Bai? Hurrengo urtea begira, ez baduke zer egin nahi alabak adibidez, eta gero, hemendik urte batzuk agian antzerkia nahi izan, berriro matrikulatu beharko luke da, hor zer egiten duzu zozketa, edo nola izaten da? Depende ze ikasgaia den. Ikasgai batzuan, beti egiten dugu zozketa bat, ateratzen dugu letra bat, eta hortikan ordenatzen ditugu eskaera, baina adibidez, espezialitate batzuetan, sartzen dira ikasle guztiak, beste batzuetan, instrumentu batzuetan adibidez, ez dira sartzen hain beste. Baina zure kasuan, zuk esatezuna, ez badu jarraitzen horren urtean, sartzen den momentuan, nik beharko luke, eskaera plaza, ikasle berri bat ez da. Hori da. Bestelakorik? Heldu batek egin nahiko balu Ze polita galdera, bota. Nahiko balu adibidez instrumento zehatz bat, edo dantzan hasi nahiko balu, klakea egiten, eskema bera jarraitzen du eskolak. Hori ez dugu komentatu, baina ikusten duzunez, gure antolaketa, antolaketa oso tradizionala da, eta txikitatik abiatutako garapen bat. Eta hori ja oso zarkituta dago. Egia da gure oinarrizko estruktura hau mantendu behar dugula, baina etorkizunen herritar guztientzat ireki beharreko erronka bat dugu. Eta heldu definizioaren barruan daude nerabezarotik hasita, gazte helduak, hirugarren adinekoak eta denak. Eta hor, baditugu aukerak ere, helduen taldeak osatzeko musikan bat ditugu, dantzan ere badaude, antzerkian ere bat ditugu, eta beste esparrutan ere sortuko ditugu. Hor antolaketa beste bada. Gaur egun egia da gure 1000 ikasletatik helduak gutxiengo badelako, hor antolaketa, eta askotan da, ditugun taldeen baitan, eskinezakegu gauza bat edo bestea. Baina hori oso importante da, helduen esparru. Gero guraso bezala animatzen zaituzte etxeangoetara ere joatean. Matrikulatuak ez zaitezela bakarrik izan zuen seme alaba, baizik eta zuke diferituan edo zeharka ere baliatzea ikasleekin ditu ekintza horietan ere parte hartzera. Mila esker etortzegatik. Beste bat artea,